Vale, buenas tardes. Pues eh, ahora os queremos presentar un poco el trabajo que estamos llevando en Tabacalera con COA, nuestra experiencia. Y bueno, muchas cosas es similar a, a muchos de vosotros y bueno, a ver hasta dónde llegamos. Eh comunidad de la garapenak eta itzulpenak sin intudieren era ¿está? Tabacalera, Sorkuntza Centro eta zorkuntza zentro horrek badauka e, zorkuntza liburutegia izendatu duguna ubik liburutegia. Kulturproiektuaren esauherri jar, jarraituz, ubik ere, e, liburutegiak ere, e, ba, software librearen filosofia jarraitzen du bere egitas motan. Horrek zerreza nahi du software librearen filosofia elkarrekin egin, elkarlanean zabaldu e, eta aurrera guztien, aur, guztien artean e, proiektuak elikatu eta guztien artean e, aurrera egin bakotxak bere beharretara egokituz gauzak. Horren aurrean, iritsi momentu bat, nolapait, erabaki behar genula liburutegiaren barruan zen izango zen erabiligo genuen e, gestorea edo liburutegi kudatzailea. Irizpide bat bazen sobar librea izatea altzen neurrian ez da rigorrez, baina eh irizpide nagusia bai izan ziren olapait profesional edo irizpide teknikoak betetzea eta horre lan handia ingendun ikusteko beste proiektuetan zer nolako irizpide tekniko erabili ziren e, kudeatzaile bat aukeratzerakoan. Bi irizpide horiek kontutan izanik emaitza izantza ba koa zela E, lehen esten gendun e, lan erraminta. Horren inguruan, 2000 bat, 2000 tarte horretan azinan poliki-poliki honen inguruan lanean eta koarekin lehen pausuak edo lehen urratxak aurrera ematen. 2000 an erabak koa erabiltzea, baita erabak izan filmategiarekin partekatzea gure sistema koa. Eta, bueno, ez geha sare bat, baina bai konpartitzen dugu sistemaren oinarria. Orduan bidea bi biliburutegi bi katalogo ezberdinekin funtzionatzen sistema berdinean. Kojak aukera ematen zuen eta oraingoz hala alari gehalanean. Gero bueno, lehenengo ajusteaetako bat izan zen materialen arabera lanorri desberdinak sortzea. E, bueno, zailtasun bat o praktikotasunera jota, ba, baldin badaukazu material bakoitzerako erabiliko dituzun etiketak bakarrik plan horrian ba, katalogadoren lana asko errazten da. Ordu or, e, zerrenda txortan ikusten dituzu e, bai gure eta bai filmategiko lanorri horri ezberdinak. Hizkuntzan aldetikan asko aipatu die gaur itzulpenak eta eta kojak ematen ditu naukerak, e, bueno, bai tabakalera eta bai ubik proiektu lanitzak dira, e, gaztelaniaz, euskeraz eta ingelesez egiten dugulan. E, ubiken konkretuki katalogazio euskeraz egiten danez, ba, guretzako garrantzi handia zekan intraneta euskeraz egotea. Ordu, bueno, ba, lan horretan jarri ginen, e, baita ere alde publikoa itzultzen hasi ginen, jakin gabe ba, gazteizko montermoso lanberdina egiten ari zela. Hor, komunitatean e, egotea eta elkarrezagutzea eta jakitea zer beste egiten ba, lan asko horrezten du ere bai. Hor, bikoiztu ingenun lana, baina, bueno, ba, bi, bi itzulpen euskerara e, kanpoko interfazean, e, opakean, e, bai daukagu bueno, gure bersioa eta aukera ematen dugu ikusteko sisteman arabera, bueno, navigazioaren arabera, bakarrik e, navigatzen ari zen izkuntzen terminologiak. Bueno, e, izkuntzak oso importanteak ziren ez guretzat, orduan erabakizen e, materiak ere iruzkuntzetan sortzea eta gero bere, bere, artean lotu. Importantea da hori, ba, normalean erregistro batean e, zurgatzen dugunean mater, matria bat, irurak berean zorgatzen ditugu. Eta e, horrela e, lana errestan de, e, da. Gero, e, opakean, e, nabigazioan navigazioan, e, bakarrik izkuntz batean ikusten da, adibidez guk euskaraz nabiratzen ari bagara, bakarrik euskarazko materiak ikusiko ditugu. Eta ez gaztelani askoa edo ingeles azkoa. uste dut horrela katalogoa e, argiago ikusten dela eta ez da hainbeste betetzen e, materiekin. Gero hori lortzeko, ba, pentsatu dugu, e, zazpi bozero sortzea orduan hiru etiketa sortzen ditugu gaztelania, euskaraz eta inglesezkoa, eta gero zazpizero etiketekin bean ikusten duzunez, e, ikusten da e, nola lotzen dugun ba, lan hori errastek, errasteko. Hasieran, e, e, hori egitea gehiago kostatzen da, baina gero kapturatzean gero askoz e, errasten da. Gero, e, entitateak ere eta batxarrak e, gauza bera egin dugu. Baina horrekin e, arazo bat geneukan. Normalean goi buru nagusia bakarra da. Ezin dugu e, errepikatu. Orduan e, etiketa lokalak erabili ditugu. Bederatzi, e, bederatzi bat zero e, entitate entzat, e, goi buru nagusia eta bederatzi e, bi zero e, bigarren goi buru entzat. Eta gero batxarrekin e, batean emaitzen dira. O, etiketa bereziak deitzen ditugunak, die, kojak ematen ditu naukeran bederatzietan e, ba, beharren arabera moldatzekoak. Gure kasuan orain gozei ditugu bi hauek, bedatzi lau bi e, dala iten mota eta aukera ematen dula filtratzeko e, ba, baituzu ikusi e, maitzetan liburuak edo bideojokoak edo ikusentzunezkoak eta indeguna da zerrenda hori garatu guren beharren arabera. Orduan ikusten dezu eba zerrenda normalean baino luzeagoa dela. Ordu eindeguna da, erabiltzen degun material bakoitzerako sortu e, definizio bat, be, bare, filtratzeko behar degun arabera. Eta gero, e, bueno, egarren gauza, ointxe implementatzen ari geana bildumak, behatzi bostiru etiketan, E, ga, berrogei mila registroak baldin badituzu, e, zarata sortzen da bilaketa bateiteakoan nahi edo ez. Orduan, bueno, ematen dugu aukera bilduma txiki hauen mini bildumak sortzerakoan bilatzeko zuk de, nahi dezun materialen arabera. Bilduma hoietako batzuk, ba, adibidez gazteria, ba, ematen dugu aukera txikientzako materialak bilatzeko, eta igual horra izan mugitzen, ba, bi mila registroen artean, orduan bilaketa askoz garbiagoa da. Adibidez, ba, beste bat da zinemaldiak, autoedizioa, esperimentala, esperimentalan barruan, ba, batez ere ikusentzunezko emaitzak emango ditugu, e, zin esperimentalari buruzkoak. Bai, hemen dator katalo, katalogazioa aregotua, katalogotik aratago esaten deguna edo buran gendun E, naia. E, gure kezkazen katalogatzen hasi ginenean, alegia e, erabiltzaile bat e, katalogoan bilaketa bat egin, eta erreferentzi bibliografiko bat aurkitzen dunean, e, erreferentzi horreri buruz informazio gehiago nahi badu, ba, katalogotik irten, eta ez, e, bilatzaile batean bilaketa bat egiten du eta bertatik aurkituko bertan aurkituko du emaitzetan aurkituko du erreferentzi bibliografiko horrei buruzko hainbat informazio, ezta? Da? Ba izan daiteke, bueno, izan daiteke kritika bat, e, filmekinari filmekin ari baldin bagera izan daiteke trailer bat, izan daiteke Wikipediako artikulu bat edo dena delakoa. Ordun guk lortu nahi genuna zan erreferentzi bibliografikoan informazio hori geitu, eta eraberean e, ditugun erreferentzi bibliografikoen artean nabigatzea e, era aliketa naturalenean. Ordun nolapait lortzea gure erabiltzailea katalogo erabiltzaileak katalogoan geratzea eta ez kanpoko bilatzaile batera jotea lanen ari denean. E, eta horrerik, bueno, gut diogu katalogazioa areagotua. ara egotua. Piskat hori da gure, gure filosofietako bat. Bueno, hortarako kontestualizatzeko nola bai dokumentuak, bai edo abiltzen ditugu analitikak, asko ere aipatu dituzue. Eh? Baina, bueno, hori, ba, aldizkarien analitikak bakarrik egiteaz gain, ba, monografianak, ikusentzunezkoanak eta bestein dokumentoanak ba, dokumentuanak egiten ditugu. Gero, arantzak esaten zuna, ba, dokumentuen arteko loturak egiten ditugu e, eh, kontestualizatzeko eta baitare, katalogoan dagoen guztia ezagutzera emateko eta balioan jartzeko. Adibidez, ba, 666, 666... 666, 666 sortzietik eten bidez elotura desberdin asko egiteko aukera daukagu, ba, dokumentu bat beste baten oinarritzen bada, dokumentu bat beste baten itzulpena bada, eta, inbat kasu. Eta baita ere, sarean dagon informazioa e, lotzea erregistroaren barruan, ba, eiten dugu sortzi etiketan, etiketan bidez, aukera maten digula la URL aktiboak sartzeko eta gu nahi dugun bezala identifikatzeko e, enlaze hoiek, nora, nora gaitun esateko. Adibidez, ba hori bai, hor lortzen dugu Wikipediak eta bar. Kasua badibidez, arrugaz daukagu, adibide bezala, bi, nik, arrugaz bilatzen badet, bi registro lortzen ditudia, dia, jabadakit bi dokumento daudela izenberdinarekin, berdinarekin, eta iten deguna da, erabiltzaileari esan zer gatik, ez, zer da hemen. Ba, komiki bat, komiki horretan e, oinarrituta film bat egintzan, eta e, nabigatu dezake dokumentu batetik bestera, sartzen bana izliburuaren registroan, fitxan, hortikan jo naiteke pelikulara, pelikulan beste bi lotura aurkituko ditut, liburura bueltatzeko edo beste liburu batea joteko. Eta hola, ba hori, buzlaia erresango luken bezala hasta el infinito y más allá. Eta punteroekin erakusten zituna arrugas, bueno, e, ba, filmaren Wikipedia dakago lotu ta bai gazteleraz, baita ingelesez ere, film afinitiko fitxa, kritika bat, e, webgune bat dauka pelikula horrek eta trailerra kasu honetan. Bai, eta orain lanean lantzen ari garen beste kontzeptu da lizentzien arabera edukietara iristeko filtro eta aukera. E, hau da, e, edukiak e, Creative Commons bar dimaditugu badakigu, hoiek estekatu eta edukiak berosotasunean kontsultatzeko aukera badaukagula. Bai, eh liburutegiaren espazioaren barruan eta baita ere kanpotikan inork kataloga kontsultatzen badu ere. Kontua da Guk e, etxeko repositorian baditugula hainbat eduki e, copyright direnak eta URL baten bidez lotzen dituguna gure katalogora. Ordun kontua zen nola egiten dugu filtro hori espaziotik kanpo, etxetik, edo nolabait e, kataloga konsultatu eta eduki hoiek nolabait filtratzeko, nolabait hoietara esiristeko. Eta horre ba beste garapen bat egin dugu filtrori lortu alizateko. Kasu horretan, e, eraikinean barruan gaudenean badauko eduki osotara iristea bai e, Creative edo copyright balin badira e, digitalizatuak balin baditugu, baina kanpotik konsulta egin ezkero, ba, copyright e, diren horretan, ba, esan tentzaigu, e, e, jantzeitez irekitzen degunean, eski, e, jantzeitez liburutegira eta bertatik konsultatu al izango dezu. ezta? Bueno, eta hau da komunitatera, koja komunitatera igo duguna. Orduan e, itzulpenak ditugu, e, amabian e, irut 2.4 eta 3.6 bertsiorako testuak, e, euskaraz e, itzuliak eta gero 2015ean 3.12entzat e, itzulpenak. Dena daukago, e, opaka eta eh interfaza. Gero, e, iturri kodea e, ezin dugu oraindik e, igo e, normalean validazioa egin behar dira kojatik, ko, kojaren komunitatetik eta orduan e, ezin dugu oraindik igo baina bai igo dugula e, jitean repositorioan e, denak e, euskaragarri izateko Bueno, ba, oraingoz eta irekin degun, irekitzen dugun bitartean, hau da, e, orkestu dezakeguna eta bueno, ba, edo zen galdera, salantza, edo baldin badezue, ba, hemen gaude, mila esker denei.